Gogor saiatzen aritu da Martin Molotov irratian, baina azkenean konturatu da ez duela seguru aski hortatik bizitzerik izango. Horregatik eta etxean gurasoengandik entzuten duenarengatik erabaki du bere burua ikasle izendatzea. Gogorra da ikasle bizitza. Astebeteko etapaz betetako bizikleta karrera baten moduko da. Astero, 5 eguneko igoera, gero guztia 2 egunetan jaisteko. Sufrimentu luzez bakarrik lor daiteke une bateko gozamena. Gure protagonista, Martin, Bilbora doa unibertsitateko ikasketak egitera, selektibitatearen arabera utzi dioten karrera bakarra egitera. Berehala jakin du, gainera, asignaturarik interesgarriena ostegun gauetakoa izaten dela. Horregatikan, orain, ostegun gaua da. Urteko azterketari garrantzitsuenaren bezperako ostegun gaua. Bera eta beste zenbait basamutil, taberna zulo batean dantzan ari dira jota fuego, neska, barkatu, zuhaitz gehiago nork kimatuko. Oraintxe gatoz, ilargipian ibiltzen, gaua ez pasatziarren, labezo morruak hiltzen. Karrera hasi nuen, baina noizko amaitu. Gizara joa zure, Bilbok irentsi zaitu, Bilbok irentsi zaitu. Naiz aberatsa baina inokin ez dezorrikan, telepitzan deskuentua atera ardo gorritan. Karrera hasi nuen, baina noizko amaitu. Gizara joa zure, Bilbok irentsi zaitu, Bilbok irentsi zaitu. Komunera 3 buelta, ta berriz barrara korri, deskantsurikan ez eman, neurona egoskor horri. Karrera hasi nuen, baina noizko amaitu. Gizara joa zure, Bilbok irentsi zaitu, Bilbok irentsi zaitu. Musika erdi lertuan, euskidei begira, txakurra gobernatzera, atarira. Karrera hasi nuen, baina noizko amaitu. Gizara joa zure, Bilbok irentsi zaitu, Bilbok irentsi zaitu. Ostias esaminia neukan, ta galdu ditut papelak, resaka untxa dezatela, amonaren bikandelak. Karrera hasi nuen, baina noizko amaitu. Gizara joa zure, Bilbok irentsi zaitu, Bilbok irentsi zaitu. Danakan egongo
Justu eta Luzian kafea hartu dezagun Leioako kampusi